zirkulora, ez zaiteztean urrun egon urbildu zebegiora. Ez zaiteztean urrun egon urbildu zebegiora. Zu txiki baten txingarra, bere printza bere garra, bere printza bere garra, alakoa zen Maurizian irrintziaren indarra, irrintziaren indarra, zu txiki baten txingarra. Bere soinean mantala, bere soinean mantala, sutara eskua zala, sutara eskua zala, garai bateko amunak talo egiten bezala, talo egiten bezala, sutara eskua zala. Ta ondo begiratuta, ta ondo begiratuta, simbolo gizan hartuta, emakumeak historian beti ere makurtuta, beti ere makurtuta, horrela begiratuta. Naiz hilez gero egon lo, naiz hilez gero egon lo, jozazuela saitxialo, Maurizia bera bada zu txiki baten simbolo, zu txiki baten simbolo, naiz hilez gero egon lo. Hauxe izan da bukaera, hauxe izan da bukaera, ta guazen beste batera, Lurdesen gan urbilduta zeberiotik atera, zeberiotik atera, hauxe izan da bukaera.